zuretzako pertsonalizatutako granulak ekoizteko lerroa. Linea osoko makina osoa betetzea, zigilatzea eta etiketatzea barne. Pisaketa betetzeko sistemarekin, lata ontziak zigilatzeko makina, tapoi makina, lata gorputzaren etiketatzea, tapagoiko etiketa. Makina lerroaren abiadura minutu bakoitzeko 30 lata inguru. Makina honek granulatutako produktua. Tea, arroza, kanabisa, baratxuria, intxaurra, oloa, urra, pistatxoa kontserba janaria. Gure fabrika ekoizpen lerroan espezializatuta dago eta irtenbide profesionala eskaintzen dute. Ikerketa eta garapenarekin, diseinuarekin, ekoizpenarekin eta salmentarekin integratuta gaude. Garapena eta berrikuntza da gure federik sendoena eta etengabeko aurrerapenaren helburu nagusia. Produktuaren kalitatea da gure arma boteretsuena eta gure oinarri sendoa etengabe garatzeko. Gure espezialitateak zure eskakizunak betetzeko erabiltzea espero dugu.